Kaixo, ongietorriak azalera bideopodcasten saio berrira, gaurkoan zazpigarren atala, jadanik, eta, edizio honetan nola ez berriro ekarriko ditugu gurera, eta azalera nola ez, eskualdeko gaiak, eta bereziki pilpilian daudenak. Hasteko gurekin Arkaitzen Jose izango dugu, Arkaitze dakizuenez, Artzinako udaleko zinegotzia da, eta berarekin mintzatuko gara, tokiko erakunde horren egunerokoari buruz. Gero, izango du gurekin Pablo Pinedo. Pablok lortu du, senior taldearekin, Euskal Ligako egoera, baina hori berak azalduko digu hobeto. Zeitzen dugu ere klubaren egoera orokorrari buruz. Eta azkenik, ate joka daukagun Euskal Eskola Publikoaren jaiari buruz arituko gara, zera, Ainoa eta Ebarekin. Eta gehiegi luzatu gabe, egingo dugu hartuko dugu tartetxo txiki bat, eta zuzenean Arkaitzekin mintzatuko gara, esan bezala, Artziniegako egoerari buruz. Eta aurreratu bezala, hemen daukagu Arkaitzen Jose. Egunon. Zer moduz? Ondo, ondo. Udarako prestatzen da, baina, oraindik badaukagu lan hau da aurretik, baina ondo. Eta lanari buruz ari zara, ia urte erdian gaude, baina, zer Bai. moduz urte hasiera luze hau? Beste gunean, pizkat pentsatzen, egia esan, askotan ez duzula goroitzen edo zarela gogoratzen ja pasatu diren gauzak, ez? Azkenean udaltzeko lana beti izaten da, aurrera begirako, eta ondo etorri zaitere ona etortzea, pizkat, ez, orain arteko, pizkat bergogoratzeko, azkenean gauza bat onartu, eta ja, zaude pentsatzen urrengoan, ezta? Eta, ondo, guretzako izan da, igual hori kanpokaldera edo ez da horren beste islatzen, ez da? Baina, gukiaz, izan genuen uda aurretik edo, ez? Ja, izan genuen jubilazio batzuk eta horrela, eta orduan, ez? Nik lutzen dut baita urte hasiera, pues, ez, pertsona berrien inkorporazioarekin, daukagu idazkari berria, ari zaigu oso erabilgarri izaten gauza batzuk berritzeko eta horrela. Eta zentzu horretan, pues ja martza hartuta eta bai bera, bai gu, eta zentzu horretan ondo, ezta? Eta gero, nahiko gauzatxo egin ditugu ontxe arte ere bai, gauza gehiago ditugu ere, eta pizkat horren ari ibiliko gara gero. Baina, egin ditugu, ez? Udalerrian, gabiltza egiten amiantoaren inguruko mapa bat ikusteko non dauden. Osea, udalari dagokion partea ja egin zan aurretik, baina orain partikularrek eta baitzat hori katalogatu non dagoen, ze badakizue hori, hondakin arriskutsua dela, ez dago hondakin moduan orain, baina bai jasotzeko eta kentzeko sortzen ditu bere arazoak. Justu bukatu dugu orain ere mendi parte baten Aiara eta Artzinegan arteko mugarriak non dauden eta hori berriz ere egiaztatzen, bat desagertu zen. Daukagu oso importantea, badakit, nerbioi ibaia daukaten herrietan, dagoela sekulako proiektua bideratzeko hondakin urak edo estolderia eta guzti hori gehi, arazteriak eta hori, gu daukagu gure gauza, ez gaude besteak baino beto, eta orain daukagu, bitan zatituta dagoen arren bi proiektu importante bat dela Artziniega gorako ur guzti horiek jasotzea, zer orain gaude gainentzeko lekuetan bezala botatzen dira pozo septikoetara eta horrela, orduan parte hori egin behar dugu, eta gero ere bai daukagu oraindik falta hori ja, esan dudan parte hori ja proiektua eta badago, eta orain falta zaigu ikustea espropriazioak eta guzti hori oditeria sartzeko eta hori, eta aurrerago izango dugu ere bai, lotu behar dugu guk ez dugu egingo araztegirik, principios, soduperaino guinezinaraino eraman beharko ditugu hondakin horiek, baita gordesolakoak hartuta, eta hor badaukagu nahikoa lan, baina lehenengo partea egitera goaz, erregunera arte guzti horiek jaso, pozo septiko guzti horiek lotu sarean. Eta, horrelako gauza nahikotzo, ez dakit. Orduan, hori izaten nuen, ez? Badiu ja, onartuta dituzun gauzak, eta onartuta den gauza ja, ez da dela zure egunerokoan, baina, gauza guzti horien egin begiraketa eta egin behar da.
Orduan ba hori, hombre, nik asko, ba ez da lau hilabete hauetakoa, ez? Baina nik uste azkenean gaude sei zinegotzi eta alderatuta aurreko legegintzaldiarekin, ba nabaritzen da, gaina jende gaztea eta lanean eta nik pozik nago, osea, oso eskertuta egiten guztien artean ari garen lanari eta hori, osea, que, bueno, Mhm. gogotsu, ba, egia da pasatu dela iaia legegintzaldi erdia, baina ondo, martxan gaude oraindik. Osea, Mhm. ondo. Eta iazko urtea, egon zen Mhm. nahiko baldintzatuta zerbitzu publikoen Bai, egoeragatik, eta egin zen dituzten elkarretaratzeak, ez? Hartzina da bizirik lemapean. Zelan, bai. zerakoa da egoera orain? Bale, bai, justo duela urte bete edo, ez? Pizkate urrengo ikasturtea planteatzen ari zirela alde batetik eskolatik heldu zitzaigun, bueno, ez dakit, ez, arrisku posible bat, gainera horrek udarako zetozen zerbitzuen murrizketarekin egiten zuen bat, orduan bai, nolabait hiru zutabe importante herriarentzako, herri txikia gara, baino guretzako importante dian zerbitzu batzuk zeuden hor kolokan, eta, bueno, eta ez, horrek sortu zuen jendearengan ezin egona, eta, bueno, udalak erabaki zuen hori bideratzea, bai alde, esango genuke, ba, administratibotik, baina baita ere, ez, alderdi sozialetik, ba elkartaratze horiekin, ezta? Urte bat pasatu da, justo, eta orain ere baratarru da, eta izan liteke ere beste olako momentu bat, egia esan, bazeuden hiru arlo, ezta, bata esan hezkuntza, eskolak eskolari Zuzendaritzan egon hori da, dagoeneko ez? Eta orduan, murrizketa. hori kentzen zieten eren bat, orduan pertsona baten dedikazioa ezin zite, osea, hiru pertsonen artean zeramaten lana, ezin zitekeen eraman hiru pertsonen artean, bi pertsona, osea, jardunaldi oso bat eta eren bat eraman behar zuten, gu egon ginen momentu horretan, ez? Gu udal bezala eta baita familien ordezkariekin egon ginen delegaritzan, esan genion aurrezketak ziruditenak azkenean batzuetan kontrakoa ematen zutela, eta ez diogu egotziko horri bakarri, baina egia da, azkenean pasatu dugula ikasturtea, zuzendaria bajan. Orduan Mhm. azkenean jarri behar izan dute bere ordezkoa, beraz, murrizketa bat izan zitekeen azkena izan da, osea, bueno, kostu gehiago langileetan. Eta, bueno, eta gauza askok, eta nabaritu dut eskolan, osea, detzo atzo izan genuen ordezkaritza organo gorena, lehengo consejo escolar edo hori, ez, eta badira dokumentu batzuk azkenean ezin izan direnak egin, porque dedikazio ordu horiek ez daude. Kontran, bai emango diete datorren urterako ikastuderako eren hori, osea, berreskuratuko da orduan, ba, bueno, Mhm. ba, ez, beintzatik datorren ikasturteari begira, pentsatzen dugu, beriz ere, bueno, eskatutako, ez da, ikaragarriko eh, Bai da, eskaintza lehen bat, zeunden baina bezala lehenengo geratzea. zegoena geratzea, orduan, zentzu horretan ondo. Beste bat zen korreos, korreos osea, gauza zan, ordura arte hartzinagako egoitzan egondakoa jubilatzen zala, eta zutela ordezkatuko. Ba, behintzat hori ere, atzera bota da. Ordezkapen hori badago, orain bi pertsona egoten dira, ez jardunaldi osoz, baino badira, eta, bueno, zerbitzua behintzat bermatuta dago, ordu batzuetan behintzat egunero irekita egotea, eta, eta etzetara iristea korreos, eta hori hori da. Zentzu horretan, bi erronka horiek, edo bi ardura horiek, badirudi, ez direla problema izango datorren urterako eta ikasturterako. Eta hirugarrena zen osakidetzako, osea, daukagun eguneroko, bueno, eguneroko zentroa ez, vamos, ambulategiaren funtzionamendua. Baina hori, hori da, osea, urtean zehar ez dago problemarik, baina, bueno, Ja, seguramente udan aurten ere, udan oporrak hartzen dituztenean eta, pues, zerbitzua murriztuko da. kaltetuko da, bai, Mhm. eta joan beharko gara edo murgera, edo dena delako. Orduan, bueno, hirutik bi, badirudi ez direla problema, beste ikusiko dugu. Mhm. Eta orain berdintasun araudia ari zarete lantzen, Bai, zer ekarriko du horrek? bueno, azkenean ez dakit kanpora begira aldaketa ez dut uste horrenbestekoa izango denik, bate daki, ez? Baina batez ere, bueno, orain kuadrilako edo inguruko udaletxe gehienek ari gara egiten, bale? Udal gehienek, batez ere ordenantza horrek proposatuko duena da, estrukturalki berdintasun ikuspegia sartzea bai barne arloan udalan lan egiten duguneetan eta baita ere kanpora begira edozein plegu, edozein lege, edozein arau
plazaratzen denean, behintzat esartzen du ze gauzak izan behar diren kontutan, ez? Pues, plego bat baldin bada, zenolako berdintasun politikak edo berdintasun eskakizunak eskatu behar zaizkien enpresei, eta baita gure funtzionatzeko moduan, eta bar. Eta gero horrek ere ekarriko du, bailara mailako berdintasun plana onartzea, nik uste urte bukaera baino lehenago. Bueno, horrek nolabait legez edo legez janzten du berdintasunaren irizpideak txertatzea udal lanetan edo udan gauzetan. Eta gero aitzindariak izan zarete eskualdean, animalien araudiarekin. Bai, bueno, gauza ezberdin edo anitzasko jorratzen ditu. A ber, bakizu, ez, norberanek etxetako da animaliek, bueno, eta orokorren, ez, gizatekiek ditugun animaliek, pues, dituzte bere ondorioak, ezta? Eta orduan, atetik saiatzen da, animalien ongizatea bermatzen arlo guztietan, bai etxetakotan, bai pues ez, ikuiluetan edo nolabait batzutan ez daudelako baldintza honetan, eta orduan zintzu diren minimo batzuk eta baita ere isunak eta hori ere markatzen du. Orduan animalien ongizatean pentsatuta, eta gero ere, pues azkenean erabilera zen izan daiteke gauza bat arautu edo regulatu beharrekoa, ez? Orduan, bueno, horrek zehazten du azken finean, non egon daitezke animaliak, nola egon behar duten animaliak, eta ze espazioetan, pues, adibidez, ume jokoak dauden lekuetan ezin dira egon, kirol espazioetan ezin dira egon, aldi berean, e, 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 ja esitu dugu zonalde bat hor libre egon daitezen, kiroldegi ondoan, orduan hori arautu. Bueno, ziren hor zalantza batzuk, ez? Claro, plazatik umeak daude, baino lotuta txakurra pasatu daitezke, ez? Bueno, saiatu gara, bueno, modu orekatuan egiten, eta behintzat ere, pues, txakurrek eta txakur dituzten pertsonak, pues, ere jakin dezatela, pues, hemendik sartu mesez, baina daukazu alternatiba hau, eta horrela. Ordun hori pizkat ez geneukan arazo larririk, baina, bueno, behintzat ere, iruditzen zaigu interesantea hori markatzea eta denok jakitea zer posible den eta zer ez den posible. Mhm. Eta kulturetxearen obrak amaitu dituzue, baina Bai. orain erabaki potoloak hartu behar dituzue, Bai, ez? bueno, a ber, kulturretzea bukatuta dago, geratu da ikaragarri polita. Irabazi diogu espazioa, izan genituen egun batzuk bizitatzeko, egia da utzi dagoela orain, bueno, ja eslaituta dago ekipamenduena, osea, ja ze ekipamendu joango den, aulkiak eta olako, eta mailak, eta, bueno, horrelako gauzak. Badira gauza batzuk, azkenean, espazio hori existitzen zen, espazio hori bazeuzkan bere erabilerak, udalaren eraikina da, beraz, lehen bizi asetu beharrekoak dira, udalak behar dituen behar izanak, osea, gauza batzuk orain ez daude funtzionatzen lehengo moduan, ze alokatutako espazio batzuetan ditugu, eta batez ere ikastaroak eta horrela, orduan hori, bai, ala bai, itzuliko da, baino eraikina dago planteatuta, batez ere, erabilera anitzak izan ditzazketen espazioak jasotzeko. Edo izateko bertan non. Orduan, oso gainetik planteatuta, batez ezagutzen zuten entzako, liburutegia daukagu proposamena aldatzeko lekuz, osea, justo beste lekura, osea, beste aurrean zegoen beste espaziora pasatzea, ze hori zegoen horrela ikusita, baina ikusi genituen espazioak, liburutua egia zen zutaberik ez daukan espazio bakarra. Vale, eta azkenean gero aparategia joango dira. Orduan, ikusi derakoan hori libre, esango nuen, ostras. Hau da, kriston espazio interesantea egiteko beste modako jarduerak, izan daiteke sinema bat, hitzaldiak eta hori, bai. Orduan, zeratik esan den dut, ez dut ziurtasun esaten. Ze, probatu behar dugu, zarata, bai, ze goian izango du entzaio aretoa, eta entzaio aretoa ja probatuta dago, ez dauka zarata askorik, izan liteke osea, biak funtzionatu lezakete elkarrekin, baina dago aire girotuaren makina erraldoi bat, eta hori ez dakigu zarata askorik sortzen badu. Sortzen duen edo ez. Hori ez bada problema, liburutegi aldatuko genuke, beste zurtabea dituen, eta lehen ezagutzen duten entzako, eguneko zentroa zegoen espazio horretara,
eta orduan libro geratuko litzateke, bestea egiteko pues, orkespena, antzerkiak, zinema, dena delakoa. Gero goian, más o menos, erabilerak berdina lirateke, baina badago orain espazio bat insonorizatuta akustikoki, orain bai izango dela aproposagoa lehen baino, lehen ere bazegoen, baina, osea, baino zegoen insonorizaturik. Musika eskola hor egoteko, gero erabilera anitzeko hiru espazio, lehenengo solairu horretan, bata pues, eskulana, beste batzuk igual yoga eta holakoak egiteko, eta irabazi dugun guztia, edo irabazi den guztia zen, azkeneko Solairuan. teilatu azpiko solairu hori. Eta hori dira, beste horren beste metro, orduan solairu oso bat. Hor dago planteatuta, bat, hezkuntzari lotuta, esango genuko, hezkuntzari edo familiei lotuta, bat, gaztelekua joango litzateke bertan, eta beste espazio bat, erabaki behar duguna nola kudeatu, baina ideia da, ez dakite gure elkartaren bitartez edo, pues, ludoteka moduko bat azte bitartean izateko. Vale? Eta beste espazioa da, sortu den espazio berria, da pentsatuta, zelan da, bueno, lanerako. Ez? Ez da torkititza. Baina, bueno, ez, norbaiten behar baldin badu lan espazio bat, eta Bai, internet, coworking hori, baten coworking, antzekoa. coworking, bilera gela txiki bat erabiltzeko aradoa zenak, puesto batzuk hor jartzeko ordenagailuarekin, eta hori. Eskatu zen bere momentuan hasi ginenean obrak egiten, eta, bueno, aber zelan funtzionatzen duen, izan daiteke ikasketa espazio bat ere bai, bueno, hori da dagoena. Orduan, kudeaketa, egia zen lehen bazirela zenbait lokal, nolabait, propio elkarte batzuek bakarrik erabiltzen zutenak, hori orain ez dugu errepikatzerik nahi, baizik eta tamaina ezberdineko zenbait espazio izan, eta depende zer erabiletarako beharko duzun, espazio hori hartu, bai izan armairu batzuk edo hori gordetzeko hor materiala, ez emateko eta hartu, oza, egunero ez eraman behar izateko etzera eta hori materiala, baina printzipioz hori da ideia. Bere jende gehiago parte hartu ahal izateko, igual modu librean edo dena delako, hori da ideia. Baina lana badago, guzti hori adosten, ideia da ikasturte hasierarekin behintzat ikastaroaketara hori hastea hor, eta gero joango gara ikusten bestearen kudeaketa. Baina, Mhm. bai, hori da ideia. Eta orain horretxearekin antzeko erronka daukazu. Bai, kulturitze joan da nahiko azkar, eta denbora da deno plazotan eta behar ziren epetan eta ez da izan sorte hori, dakizu. Azkenean ez deitzen diozu enpresa bati, eta gero pues, batzuek egiten dute lan primera, beste batzuek ez, beste batzuek ondo batzuetan eta ez horren beste batzuetan, egia da, gehiegi luzatu dela, orduan, obra badago bukatuta, bai, eta orain pleguak atera behar dira, esleitzeko hori. Gure lehentasuna da, beti izan da, hotela, bai, bertan izatea hotel bat, epe luzean, gainera plazo, osea, epeak izatea luzeak, baiteko egonkortasuna emateko hori hartzen duenari, eta gero bai, bueno, pues, gero pleguetan, edo idatita dagoena da, puntuz saritua izango dela, pues, jartzea hor, taberna, edo incluso jatetzea, baina egia da, hartzen digan daukagun lehentasuna dela, hotela. Orduan, pues a ber, ze hau badator, osea, obra egin zen ikustean inork ez zuela hartzen. Ze eskaini zen bere momentuan ere bai, inork ez zuen hartzen, ze egin behar ziren inbertsioak zaildu egiten zuten gero horri errentagarritasuna ateratzea. Orduan eskenean udalak egin zuen berak obra, edo orain ja obra eginda, batez ere ziren irisgarritasuna eta horrelako gauzak, ez? Bueno, igogailua egon bazegoen, baino gelak bueno, ziren modukoak eta bueno, guzti hori txukundu, ondo jarri eta orain a ber, badagoen aukera inarkartzeko. Mhm. Eta eguneko zentroaren egoera zein da, ze aipatu duzu lehen Bai. kulturetzen zegoela. Hori da, lehen kulturretzean zegoen, gainera bat egiten zuten hor nagusien elkarteak ere bazeukan espazio hori, claro, nagusien elkarteko jo ondo etortzen zitzaien, ze sukalde hori aprobetzatzen zuten, ez zegoenetan eguneko zentro, egia da obra honekin, ja ez da egongo aukera horik sukaldekoa eta hori, nagusien elkartearekin adostu dugu beste espazio bat, udaletxe zaharrean, eta geratzen zana edo geratu dana pendiente da eguneko zentroa. Eguneko zentroa ontxe dago taberna baten, oza, lehen Iturrialde tabernan udalak alokatuta, hor daukatelako zerbitzua eta hori, baino bere ideia da geltoki plazara eramatea, ja proiektua eginda dago, bueno, erdi eginda, onartu behar dugu oraindik osoko bilkuran,
eta bidali Aldundiari. Aldundiak oniritzia ez formala eman digu. Osea, esan du, bai, proiektu hori bateragarria dela, diru laguntzekin eta bar. Baina, claro, onartu behar dugu osoko bilkuran, eta ja dokumentua onartua osoko bilkuran, bidali Aldundiari berriz, eta beek ja oniritzi formala eman, eta horrekin, bueno, esleitzeko, eta guzti hori. Hori da prozesua, espresioa bada, hori Geltoki Plaza, hori badago ja hartuta, osea, litzateke pues, urrengo prozedurak hartzen hartzen. Eta zera, egiteke daukazuen beste kontu garrantzitsu bat da Artziniega Museoaren kontratua Bai, berritzea, ez? bai, bai, bueno, ez dakit egin behar den historiko bat honi buruz. Daramizkigu ja, uste dut diela 4 urte, zeinetan elkarteak kudeatu beharrean, eh, edo behintzat ehuneko ehunean kudeatu beharrean, udalak egiten duela kudeatu. Hau da, udalak jasotzen du, zein handi batean, aldundiak diruz lagundutako kontratu bada. Orduan, aldundiak udalari esatzen dio subentzio hori edo, eta udalak ateratzen du kontratua. Vale? Orduan, kontratu hori bukatzear dago, geratzen da oraindik urte bukaerar arte, baina bukatzear dago. Zentzu horretan, estabilidadea eman zaio proiektuari, porque aurrez izan genituen aspaldiko kontuak ziren, ba, elkarteak kudeatzen zuenean, ez zeukala bermatuta urtero diru laguntzarik egotea, orduan, horrek beti ezartzen zuen kolokan zerbitzu, baina zerbitzu eman behar zen, orduan, bueno, arazo hori ez dago, baina egia da, orain daukagun eskaintza ez da idealena. Hau da, egia da, ere hor murrizketa egon dela. Irekita dagoen orduetan, eta hainbat gauz. Eta berez guk estu dugu museoak badela zer eskaintza, osea, merezi duela eskaintza zabalagoa izatea, batez ere urtean zehar ordu gehiagoz irekita egoteko. Orduan, horrek eskatzen du diruz gehiago hornitzea. Daukagu konpromesua Aldundiarena diru partida handituko duela, baina ez daukagu oraindik zenbakirik. Eta egia da ere, aste honetan, ez dakitzen egunetan izan zen, aste artean, edo astelehenean, etorri Bai, zirela, kultura bai, saileko bezala. hori da, Eusko Legebiltzarreko Euskara, osea, kultura lantaldea edo, ez, legebiltzarkideak. Bueno, a ber, ere konpromosi zehatzik ez dago, baina bai, bueno, nolabait eraikin egin genuenean, ez, pues, azken nik uste, behintzat, makromuseo horiek referentziatzat ez ditugun nontzat, behintzat, ez, hori da importante, osea, Euskal Museoak UNG-en artiun eta baino gehiago badira. Eta, de hecho, dira, Gehiena. bizirauteko arrisku gehien daukatenak, eta zenbakiz askoz gehiago. Eta mobilizatzen dute ere jende pila. Orduan, bueno, ideia hori antza daukate lantalde horretan, ere ez ahaztea museo txiki horietaz, ez dut, egun horretan baseto zenon gurera, eta gero enkarterrietara zijoazen beste museoren bat ikustera. Orduan, bueno, bueno, guzti hori aber papereratzen dugun, eta ber zenbateko bueno, dedikazio edo zenbat hobetu dezakegun Mm. zerbitzua. Orduan hori da, ontze da momentu importante bat horretarako. Eta amaitzeko, Bai, uda hemen dago, bai, gutxi falta da. bai, Udan garrantzia handia duen elementu bat bada jaia, nola ez? bai. Eta Artziniegako jaietan saiatu zarete belaunaldi aldaketa bat bultzatzen, ez dakit Bai. nola doan. Bai, a ber, guri begia da, Artzinegan uda leku guztietan bezain pronto datorrela, baina jaiak beranduago direla, horrebete ematen digu. Bueno, osea, guretzako, de hecho, ez, Artzinegan udak mentalki edo irauten du jaia bukatzen dien arte, orduan. Iraileko lehenengo 15 egunak ere guretzako uda bete-betea dira. Bai, badago jende berria. Zorionez, aurrez eramandakoek ez diote guztiz utzi, gazteek bai, zeukaten beldurra baitzelako, ez? Horrelako gauza hain potola eta ere hain agerikoa, ez? Pues, igual badira hor nahi ala nahi ez, hartu eman asko dago jendearen iritzia, ez? Barcelonako jaiak antolatu dituzen, eta horrek nolabaiteko bertigoa eman lezake, ez? Baina bai lortu da taldetxo bat, bai mantentzen dira bizpairu aurreko urteetan egon direnak,
baina batez ere ari direla akompainamendu lan bat egiten, azkenean, bez, ulertu behar delako nola den, nola antolatzen delako zer, ze antolatzaileak batzu dira, baino diru hau dela jartzen du, orduan, kasu batzuk egin daitezke, edo modu batean egin behar dira, eta hori, baino bai, posik gaude, egia esan, zer dagoen egitarauen ez dakit, ze galdetu dut, aber, norbaitek zinegotzien artean zeo zer jasota zeukan, momentuz ez, imaginatzen dut gauza asko itzita ja izango dituztela edo biratuta, baino horren berririk ez daukat, baino jende gazteari dela lanean, bai, orduan ez da gutxi. Mhm. Bueno, ba, albiste honekin Bai, amaitzen dugu elkarrizketa, mila vale, esker Arkaitz gurekin zuei, emateagatik. vale, eskerrik asko. Bueno, nahiko eguneratu diguzu nahikotxo, Bai, zinegoko egoera, vale, hori izan eta dut, behintzat. eskertzen dizugu. Vale, zuei, eskerrik asko. Eta, bueno, ba, orain, Arkaitzi agur edo gero arte hobe esan da esango digu, eta Pablo Pinedo izango dugu gurekin jarrai. Eta, aipatu bezala, gurekin Pablo Pinedo daukagu, kaso, Pablo, zen moduz. Egunon, Zelan, ondo? bai, oso ondo. Bueno, oso ondo egoteko arrazoiak badituzue, baina, bueno, hori aipatu baino lehen, a ver, jarriko dizut apur mikro beto. Pablo, zu senior, naiz eta oso gaztea izan, senior taldean aritzen zara, ez? Bai, nire lehenengo urtea izan da senior taldea. Egia da, badaukadala ja 2 urte konpaginatu egin ditudala junior taldea eta senior taldea, baina, bueno, aurten izan da nire lehenengo urtea. Eta zein da zure posizioa? Nik banatzaile bezala jokatzen dut, niri irudatzen zaidana da posizio zailena dela, bueno, zer esango dizut nik, Bai, ardura baina, guztiak zure bai, gain. azken finean, jokoaren arduradun nagusia zarela, noski entrenatzailea ardura handia du, baina berak ezin du, Bai, bera da generala eta zu zara kapitaina. bueno, gutxi gora bera bai, horrela da. Eta, bueno, ba, oso posizio gogorra, baina niri gustatzen zait asko azken finean, jokoaren ez dakit protagonista, baina bai garrantzi handia daukasulako. Eta zer modu zure lehen denboraldia senior taldean? Bueno, senior taldean, denboraldian zehar gora berak izan ditugu, Mhm. baina, bueno, taldekideok laguntzagatik, ba, berakadak izan dugun bakoitzean, ba, bildu egin gara, ba, izan den ditugun zailtasunak, ba, aurrera eramateko, eta nire ustez hori izan da arrakastaren, Sekretua edo. bai, hori. Eta aipatu duzu, bueno, igande nahiko bizia izan zenuten, asteburu honetan. Alde batetik, emakumezkoen taldea egon zen, eurek lortu zuten helburu bat, eta zuek ere beste helburu bat gainera apur bat historikoa izan dena kluban, ez? Orduan, azalduko diguzu zein helburu lortu dituzuen? Bai, igandean bi finalak ospatu genituen bainuetan, lehenengoa emakumezkoa izan zena, junior mailakoa izan zena, eta beraiek junior mailako Arabako txapeldunak geratu ziren, eta guk ba, gizonezkoen mailaren finala jokatu genuen, eta ba, Euskadiko bigarren mailara lortu genuen igotzea. Mhm. Eta, bueno, gainera nagusitasunez, ez, irabazi zenuten. Bai, bueno, ustez urteko partidurik onena atera zitzaigun, ez dugu, ez da pentsatu ere jokatu genuen bezala urtean zehar jokatu, igandean jokatu genuen bezala, baina, bueno, bestekoa izan zen. Primerako eguna horrela Jo, egiteko, ez? perfecto, atera zen dena, bai. Eta, claro, maila igoerak zer ekarriko dizue? Esan bezala, herri txiki batentzat, ze Amurrio ezagiteza Barakaldo bat, Bai, bada lorpen handia, ez? Bigarren maila horretan aritzea, ba, horrek zer ekarriko dizue hurrengo denboraldian. ba, nire ustez, sakrifizio gehiago egin beharko dugu. Klubaren aldetik, ba, esfortzu ekonomikoa eskatzen du. Horretarako jokalarien konpromisoa eskatu egin digute azken finean. Beraientzako ez delako erraza. Kluba ez duelako inoiz horrelako
potentzia ekonomiko handirik esan, da la nola, osea, beste taldeak izan dezaketen bezala. Baina, eta gure partez, esan dugu, ehuneko ehuna emango dugula, hurrengo urtean ahalik eta hoberen egiteko, eta batez ere, eh, sailkapenean ahalik eta hoberen geratu ahal izateko. Eta zein klub izango dituzu aurrez aurre? Bueno, oraindik ez daukagu argi guztiak badauzka, lehenengo mailatik jaitsi behar direlako batzuk eta Gipuzkoatik eta Bizkaiatik igotzen direnak ez dakigun zein diren, baina bai talde arabarrak, bueno, gutaz aparte bi talde arabarra egongo dira, Araberri, Gasteizkoa eta Gurain, Mhm. eta besteak beste, Gipuzkoako eta Bizkaiako talde batzuekin, bueno, sendo batzuekin, borrokatu izan beharko dugu. Eta zein izango da zuen helburua? Ze lehen aipatu dugu, apur bat elkartzeta zigoen oso gazteak zaretela oro har Bai, jokalariak. Bagaude gure lehenengo urtea dela gizonezkoen taldean, eta proiektu berriaren hasiera izan daiteke. Oso ondo hasi dugu, eta espero dugu etorkizunean gehiago igotzea. Gure helburu nagusia da, horrengo urteetan lehenengo mailara ailegatzea. Oso talde gazte gara, izan duzun bezala. E, 25 urte baino gehiago dituenek, uste dut bi daudela. Beraz, aprobetxatu behar dugu, oraingo urteak, balik eta hoberen egin ahal izateko. Mhm. Eta, bueno, hau guztia jakina, igandean ospatu zenuten, gainera aurretik ja azaldu zenuten zerbait prestatuta zenutela, Bai. zelako izan zen ospakizun hori? Ospakizunak, kriston poza izan genuen. Final amaitu eta gero, udaletxera joan ginen bertan, balkoiara atera ginen, ospakizun txiki bat egiteko. Bertan alkateak eta zinegotxeak itxaldi txiki bat eman zizkiguten, eskerrak ematen batez ere. Eta bueno, gero Amurrion igandean txakoli eguna ospatu zen. Beraz, egun zoragarria izan zen, eta aia ezin hobeto izan zen, ospatu ahal izateko. Bai, Festa antolatu duta geneukalako. zenuten guztia eskura, ez? Bai, hori. Eta aipatu dugu, lorpen historikoa dela, Amurrion saskibaloiaren esparruan, baina bestalde saskibaloiak egun bizi du nahiko une gozoa, ez? Amurriori dagokionez. Bai, nire ustez, klubaren urte, bueno, gaur egun kluba historiari dagokionez, gaur egun jokalari asko daude klubean, gero eta gehiago gara Zaragoza familiakoak, eta kluban nire ustez oraindik hazten ari da, eta beste herrietako jendea bebai parte hartzen ari da. Azken finean horrelako oroitzapenak eta horrelako ospakizunak nire ustez animatzen dute jendeari klubean sartzeko, eta txikietatik, bueno, txikiai dagokionez izugarrizko taldeak ditugu, gero eta gehiago gara, eta hori postekoa da, nire ustez, saskibaloiaren garrantzia eta baloreak ezin hobeak direlako. Eta zein da sekretua? Ze geroz eta jende gehiagok parte hartzen du, suposatzen dut formularen bat izango duzuela horretarako. Nire ustez, klubearen partaideak edo jokalariek, kuadrilla bezalakoa garela, eta nire ustez, saskibaloia erabiltzen dugu aitzaki bezala, kriston momentuak bizitzeko, eta nire ustez ez dugu garrantzi handirik ematen emaitzei bakarrik, baizik eta eguneroko lanari, eta egunero laitasunez entrenatzera joateko hori. Eta gero lehen aipatu dugu presidentearekin, ez? Baduzuela filosofia bat klubean, ez? Jende orok jokatzen duela, ez? Jende orok izan behar duela bere tokia. Bai, edonor dauka bere tokia, azken finean hainbat jokalari daudenez, badaude batzuk
gaitasun handiagorekin, beste batzuk gutxiagorekin, baina edonor lekua dauka, eta ezin izango diogu inoiz bati ezetz esateko klubean sartzeko, azken finean herriko klub bakarra gara, saskibaloiko klub bakarra, eta nire ustez edonor parte har dezake, eta nire ustez oso onuragarria da bai herriarentzako, bai kirola bultzatzeko bai. Mhm. Eta amaitzeko, klubaren beste indargune bat da emakumeen parte hartzea, ezta? Bai, nire ustez klubaren 75% edo emakumez osatuta dago, eta nire ustez hori postekoa da. Bizi garen gizartean ez gaude hain ohituta hainbat emakume kiroletan ikusteko, bai. Eta nire ustez hori postekoa da, eta batez ere txikiei dagokionez, gero eta neska gehiago apuntatzen dira saskibaloira, eta nire ustez hori postekoa da. Egia da, mutilek askotan nahiago egiten dutela beste kirol mota batzuk nola futbola, garrantzia handia dute mutilen kirolean, baina nire ustez neska kopuru handi bat edukitza ezinbestekoa da, azken finean klubaren partaide nagusiak direlako. Mhm. Ederto, Pablo, mila esker. Eskerrik asko. Zorionak, ea urrengo denboraldian ere, zera, Ikusten garen, gonbidatzeko aukera daukagun, eta zen olako lorpenak izaten eskerrik asko. dituzuen. Mila esker eta laster, erdez, dugu. Espero dugu, bai. Eskerrik asko. Eta, bueno, Pablorekin mintzatuta gero, heldu da ordua, zera, Urduñako kideekin aritzeko, ze eurek igandean izango dute, bueno, igandean izango da Euskal Eskola Publikoaren aldeko jain nagusia, baina larunbatean ere izango dituzte ekintza batzuk, eta horri buruz, eta ospakizunaren filosofiari buruz ere mintzatuko gara eurek. Eta igande honetan daukagu oso hitzordu garrantzitsua eskualdea, daukagu Euskal Eskola Publikoaren aldeko jaia, Urduñan izango dena, eta horri buruz, bueno, igandean, larun baten ere izango dugu zerbait, baina egitarau nagusia izango da igandean, eta horretarako ebata ino dauzkagu. Bueno, lehenengo galdera aski erraza da, zelan zaudete, ze egun gutxi barru erronka potentea daukazu, ez? Bai, erronka handia daukagu, baina bueno, ilusio handiarekin egiten ari garen gauza bat da, alden hoberen ateratzeko. Horrek ere urduritasuna ematen digu, ez? Porque nahi dugu dena alden hoberen ateratzea, jendea disfrutatzeko, gure herria ezagutzeko, gure eskola komunitatea ezagutzeko, baina gogoekin, igandea hiltzeko gogoekin, ez da? Bai, urduri eta gogo handiarekin. Eta abenduan hasi zineten iragartzen, jaia izango genuela, baina, eta bueno, gero egon zarete lan nahikotxo egiten, bideokliparen aurkezpena, baina zenbat denbora behar du horrelako egitasmo batek? Zenbat denbora daramazue honetan lanean? Beno, guk esan ziguten guk lekuko hartu genuen maiatzan, iaz, ordizin, eta ekainan izan genuen lehenengo bilera, egekin, beraiek dira jai hau antolatzen dutenak, eta gero beste bilera bati uztailan izan genuen, bai, hasieran, eta gero ja serio martxan hasi ginen ja irailatik aurrera lan egiten jaian. Eta berez zein ardura izango dituzue zuek iganden, eta zein ardura hartu dituzue jaiaren antolakuntzan zega? Ekintza oso zabalat handia da, ez dakite Urduñarrentzat ze marroi geratu dira. Bueno, gauza asko egin behar dira, ez? Aman komunian gauza asko jarri egun hau aurrera ateratzeko, eta gure ardura da igeri hori aurrera ateratzeko laguntza eman, ez? Eta gure aportazioak egin hori aurrera ateratzeko, ez? Gure eskolarako eta Urduña herriarentzako.
Eta egun horretara begira, gure ardura nagusia, komunitate guztiarekin batera noski, da egun horretan egotea hor, egun osoan zehar, egun hori aurrera ateratzeko edo zer behar bada, gu hor laguntzeko, ez? Eige apur bat argitzeko da Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarte federazioa, ez? Bai, Eta zuek ere horren barruan zaudet, ezta? hori da. Igeko talde guztiak, eskolako ige guztiak gaude hor sartuta, bai. Eta berez, Urduñarren gainean eroriko da igandeko sama handiena, baina segulako talde handia osatu duzue honetarako, eta voluntarioen beharra ere zabaldu zuen Eigek. Zenbat egongo zarete igandean lanean? Egongo gara voluntario 120 inguru, gehi arduradunak, gehi langileak ere egongo direla horren atzean lan egiten. Bai, nahiko egongo gara. Jende asko gehiena Urduñakoa, baina baita laguntza handia eskualdekoa ere izango dugu. Eta berez ja ate joka dugula ikusten ari garela ospakizunaren tamaina, ez? Ze ospakizun oso handia izango da. Zer motibatu zintuen adibidez, edo taldea ahalegin hau egitera eta erronka honetara sartzen da? Gure eskolan dauzkagun pilareak nolabait indartzeko eta erakusteko, ez? Hor daukagu jantokiaren erronka, pilare fundamentala dela honetan, ezta? Eta hori jende guztiari, ez? Beste eskolako guraso guztiei erakusteko eta herriari erakusteko, uste genuen hau oportunitate oso ona zela, ezta, Eba? Zu zaudela Eh, hor. Bai, gu oso argi geneukan, izan zigutenean izango ginela urrengo herria eta eskolak lekuko hartuko zuenak, argi geneukan zer aldarrikatu behar genuela eta jangela zen. Eredu alternatiboa garatzea. Gu badaramagu ja 8 urte luze, jantoki eredu piloto batean lan egiten, gertu produktu Gertuko ekoizleekin, bai. hasi duzu, lehen aipatu dugu off the record, Mm, 8 urte hauekin, eta oraindik zaretela programa bai, pilotua, ez? bai, oraindik, horre hasi ginen eta jarraitzen dugu lau eskola, lau bizkaikoak. Eta pues gu badaramagu ja denbora esaten badela garaia esertzeko eta eredu alternatibo hori aurrera eramateko datu pilo bat daudela mahai gainean, zenbakiak denetarik egin ahal izateko egia proiektu hau eta eredu berri bat lortzen denean, eratzen denean, zabaltzeko nahi duen eskolara heltzeko. Gaur egun eskolek ez daukate eskubiderik olako gu daukagun jantokia edo produktuak, eta ez produktuak ere lan egiteko era eta sukaldatzeko era, ezin dute lortu, naiz eta eskatu, ezin dute lortu. Hori lortzeko ezinbestekoa da eredu berri bat lortzea eta eraikitzea. Bai, hori apur bat da, zuek ere, egon zarete gure platera gure aukerako Mm, ekimenean, apur bat hau aldarrikatzen, ez? mm. Katerina baztertzea eta tokiko produktuen eta tokiko sukaldeen alde egitea. Eta, uste dut filosofia hau oso ondo islatuko duzuela jaian bertan, ezta? Hori da, bai. Bai, ze gu ere argi geneukan hemen hori zenez ardatz nagusietarikoa, horrekin batera gu aldarrikatzen duguna da kilometro zero alden heinean hori bermatzea, hemen jango den janari guztia izango da ez baldin bada hemengoa ingurukoa izango dela. Eta adibidez hamburguesak Urduñako txal batenak dira, barazkiak ingurukoak dira, eta
Ez gero paella eta paella ere, egongo da, bai. Togia ere Bai, tokiko ogia ere kina. ingurukoa izango da, ekologikoa, eta, bueno, guk azkenean bultzatzen ditugun ereduak eta pues, aurrera eramateko horrekin batera jaiako menua horretan ere egin da. Eta, bueno, nola ez, Baskaria, eta, bueno, ere eman dituzue bestelako aukerak, ez? Barazki parrilladak, bai, ikusteko bai. eskaintza inklusiboa izango dela, baina Baskaria oso garrantzitsua izanik ere, badituzue hainbat ekintza egitarauen. Ez dakit zuek batzuk azpimarratuko nahiko zenituzkete. Nik adibidez uste dut nire semearekin joan beharko naizela Pritzeta Porotxik ustera. Bueno, Porotxeta Marimotots, hobe esan da. Hori, bai. Baina gero adin guztientzako jarduerak prestatu dituzu, ezta? Bai. Eta gainera goizean, adibidez, porrotx eta marimo, edo guazen, ez? Baina gero goizean, aprobetxatu dugu gure eskualdeko, azkenean gure eskualdea oso aberatsa da musika inguruan. Orduan goizean egongo diren ekitaldietan, musika egongo diren gauzetan, gure eskualdeko musikarien parte hartzea lortu dugu, eta eskertzekoa da gainera, eta horri esker gure eskualdeko musika ere erakutsiko da musika ibiltarian, herrian zehar egongo den musikan. Osea, horretaz aparte, guk ezagutzen ditugun hainbeste musikari aparte, eskualdeko musikariak ere partu hartuko dute, eta gure eskualdeko musika ere erakutsiko da. Bueno, eta gero niri buruz holan etortzen zaizkit, giza futbolina ez, Atletik Fundazioa ekarriko duena, Makusi gunea ere egongo dela, puzgarriak ere egongo dira, egun osoan okeres banabilez? Bai, bolatokian jarriko dira, uraldi ona egiten baldin badu, eta guztia laguntzen baldin badu, Puzgarriak bai, hor, eta gero Foru Plazan ere 3 gune egongo dira. Orduan azaldu duzun guzti hori, mentzionatu duzun guzti hori, 3 guneetan zehar batez ere egongo dira, bai bolatokian, bai Foru Plazan. Bueno, eskolan ekitaldia egongo da, porrotx, ekitaldia eta guzti hori, eta Baskaria Gernika plazan, baina hor, Urduña herri osoan zehar, mugimendua egoteko. Eta, bueno, astu baino lehen, larun batean ere, ez daukazue, asteburu osoan ez duzue etenik izango, ez? Larun batean ere, hau ziurrenik gehiago Urduñarrentzat, edo behintzat, edo eskualdekoentzat, badaukazue ere egitarau apur bat, ez? Bai, baina, bueno, badago ohitura Euskal Eskola Publikoaren jaian, badago ohitura beste herrietatik, kanpotik, jendea etortzeko asteburu pasa egitera. Osea, beraz, berezkara autokarabanaentzako gune bat egongo da, beti egoten da, Eta horregatik ere proposatzen da, ez bakarrik igandean, baizik eta aurreko gunean, egitarau zerbait prestatzea familientzako, porque azkenean, egun horretan lehenago joaten den jende, igual familiak dira, orduan. Aurreko gunean, hurbiltzen diren jendearentzako, hemengoak eta kanpotik etortzen direnentzako, mendi martxa bat egongo da, familian eginteko mendi martxa bat, bai umeentzako, bai helduentzako prestatuta. Gero dantza plaza bat ere familia guztientzako, adin edo zein adinetarako. Eta arratsalde partean, hor kontzertu erromeria bat ere egongo da. Eta amaitzeko, jende animatuko nuke bi lerrotik, ez, alde batetik. Bueno, zuek gitarauaren barruan, ze uste duzue jendearen nahiak dezaketen ekintzak zeintzuk diren, eta gero bestetik zein den zuen mezua, ez? Aldarrikatu nahi duzu ere Euskal Eskola Publikoa Urduñan ere, ez, zuen herri eskola, eta bueno, horrek ere mugimendu hori sortu du, ez? Claro, gu azkenean, indartu nahi duguna da, eskola publikoa, denentzako hezkuntza publikoa izatea, Euskalduna, guztientzako posibilitate hori egoteko, eta laikoa guztiok eukitzeko, indartzeko hori, Azkenean jendea etortzen bada, eta jendea mugitzen bagara leku horietara, erakusten ari duguna, da horren alde gaudela, eta horren alde nabegatu ez dakit nola esan, joan nahi dugula, elkarrekin hori indartzeko, gure hezkuntza publikoa. Bueno, ez dakit azken amaitzeko hori, ekitaldiren bat, holan bereziki gomendatu nahi duzuen iganderako edo larun baterako?
disfrutatzea eguna, ez? Bai larunbat guztiak daude hainbat gauza Bai. batentzako edo bestearentzako proposak izango direnak Mhm. eta Adin guztietako batez be umentzako gauza daude, baina adin guztietako plana egin dugu eta pues animatzea jende guztiari, ba Urduña hurbiltzera eta gurekin egun horretaz disfrutatzea. Eta por supuesto euskal publikoaren alde. Ederto, mil esker Ainhoa, eta hor da geratzen da gonbidapena ikusleei dagokienez, igandean, edo larunbatean ere, nahi badute, Urduñara jotzeko eta Euskal Eskola Publikoaren jaia horretan parte hartzeko. Mil esker. Zuri, Eskerrik zuei. asko. Eta onaino heldu da azalera bideopodcastaren 7. atala. Espero dugu zuen gustukoa izatea, hemen eskaini dugun osagai anistasun hau, bai Artziniagako egunerokotasuna, bai Zaraube Saskibaloi taldeko lorpen historikoa, eta nola ez, igandean izango dugun jai nahiko potentea Euskal Eskola Publikoaren aldekoa. Eta gogoratu, hurrengo astean ere, ordu batetan hemen egongo garela, ordu batetan udal gaiak, kirol gaiak, eta bestelakoak izango ditugula hemen eztabaidagai. Eta bitartean, badakizue, aiaraldea.eus webgunea bizitatu dezakezuela, bihar, nola ez, agenda bideoa plazaratuko du, baina beti geratzen dira gauza kanpoan, aiaraldea.euseko agendan begiratu dezakezue, eta nola ez, zuen onurarako bereziki indarrean dauden zozketa ezberdinak, bihar amaituko den zozketa, Aiara Festanena, eta EHZ-arena ere. Orduan, horrekin guztiarekin etxeko lanak dituzuela aintzat hartuta, hurrengo astera arte.